Argiaren podcastak. Eta hau zer izango ba? Udaletxea, ze? Udaletxea, zea. Mini zentralaren eraikina da. Herria hemen dago, bidezka bat hemen dizatoz, herritik, eta bidezarra, arrisko bidezarra, pixka bat errekatik gora dago. Eta zentralaten nola dokozua? Azkenean, zentralaren beko zatian, badago turbina, eta hor turbinatuko daura, eta berriz errekara itzuli, eta gero lehendabiziko soileroen egingo dena da, energia gela, eta bertan, ekimenak sustetuko dira, hitzaldiak emateko, edo dena delakoa. Venga, hasingo beha. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide. Ongi etorri, hau Egonarria da. Argiaren bideo podcast berria, eta poliki joango gara deskubritzen zer lehen Egonarria, baina bai aurkeztuko dizuegu gu, Matxin Jauregi eta Eli Pagola garela. Matxin, erlezaina. Bai, ni nire kasu behintzat erlezaina. Hori da, eta ni, ikasketaz behintzat energia berriztagarrietan ibilitakoa, eta lehen saio honetarako, gaia guretik hartzea erabaki dugu, hala ere, aurkeztuko dizuegu pixka bat Egonarria zertan datzan. Egonarria bideo podcasta momentu honetan lurraren inguruko gaiak pilpilen dauden gaiak aipatzeko bideo podcasta da. Eta, lurra entzunez, ea zeharazoa duen. Lurrari entzutea orlea zailtxea marra da, eta gonbidatu entzutea erabaki dugu, beraz, astero bi gonbidatu ekarretiko ditugu, batetik proiektuak ezagutuko ditugu, eta sektorearen adar batean zentratutako, ekintzaileak ekarriko ditugu, eta bestetik, esperientzia zehatzak ezagutuko ditugu, eta esango dugu, esperientzia horiek ere ekarriko digutela zer lastatua, eta saski bat osatuko dugula. Hori bai, zozketa saioaren bukaeran egingo dugu. Beraz, gaurko saioari ekingo diogu, eta esan bezala guretik ekingo diogu, beraz, 2014 egingo dugu salto, Garesko energia komunitatea zitze egingo dugulako, eta esan bezala, urte hartan, tokiko garapeneko udal taldeak ikerketa sozioekonomikoa abiatu zuen, bertako ahalgune eta indarguneak identifikatu asmoz, bertan energia berriztagarrien potentzial handia ikusirik, hildo hori lantzea erabaki zuten, eta bai. Ordutik ona ia 10 urte pasaia, eta 10 urte pasaian hortan, gaurko gonbidatu zela Txotxu Ezkurra Loiola karri dau, ea ze kontatzegun. Horren aurretik ordea, energiaren gaineko irakurketa zabaltxiak bat eskatuko diogu Estitxu Eizagirrari. Ongi etorri Estitxu. Eixo. Energiaren datueri begira, lehenengo ideia nagusia izan daiteke, Euskal Herritarrak energiaren ikuspegitik abere jasangaitzak edo jasanezinak garela. Zergatik, konsumitzen dugulako munduan bataz beste pertsona batek urtean konsumitzen duen megawatt orduko kopuruaren bikoitza. Bataz beste 20 konsumitzen bada, guk 40 konsumitzen dugu. Baina oso ondo zehaztu behar da, denok ez dugula berdin konsumitzen. Eta gure gizartean badirela familien 10% etxea berotzeko arazo larriak izaten dituztenak. Beraz, sekulako desberdintasuna dago gure artean. Euskal Herrian konsumitzen dugun energia eta bestelako 1000 gaien konsumo bere eukiko balu mundu guztiak 3 planeta beharko genituzke. Gainera, konsumitzen dugun energia oso kutsakorra da. Guk konsumitzen dugun energia guztiaren 14% bakarrik da berriztagarria, eta gainerakoa erregai fosilak dira, eta justo erregai fosilak erretzea da, lurrean berotegi efektuko gasak sortzen dituzten 80% horregatik da. Beraz, energia berriztagarriak dira etorkizuna, zergatik, esan dugun bezala, klima larrialdiari aurre egiteko murriztu egin behar dugulako gas emisioak, eta bestetik, erregai fosilen pagotxa amaitu delako.
Bueno, hor ikusiko dituzue pantailan nola Antonio Turiel eta Antonio Aretxabalak energia iturri bakoitzaren pik edo gailurra noiz izan zen zehaztu zuten, ez da? Gailurrak esan nahi du, agortu direla energia horiek, ez noski, baina gehiengo kopurua bai, eta horrek esan nahi du geroz eta garestiago izango dela, eta geroz eta energia gutxiago egongo dela, beraz, askoz garestiago izango ditugula hemendik aurrera energia horiek. Esaterako, petrolio gordinaren gailurra 2005an izan zen, mota guztietako petrolioena 2008an, ikatzarena 2019an, eta gasarena, orain, 2020-2025 artean. Etorkizunean erabiliko ditugun energiak berriztagarriak izango dira, baina 100% izango da berriztagarria? Bueno, gobernuetatik mezu hori zabaltzen zaigu, baina hori hala dela ulertzeko badaude zailtasun asko. Besteak beste, konsumitzen dugun energiatik 125 bakarri dela elektrizitatea eta berriztagarriek batez ere elektrizitatea sortzen dute. Berriz guk konsumitzen dugun energiaren 125 petroleoa da eta gasa ere da beste asko, ez da? Bestetik badaude beste arazo batzuk, esaterako, materialak oso murritzak direla. Ze material? Guk haize errotak sortu nahi baditugu edo eguzki plakak, horretarako behar den materiala mundu mailan murritza da. Esaterako, munduko energia konsumo handi guzti hori egineko bagenu berriztagarri bidez, beharko genituzken materialetan, kobrea 120 bakarri dago gaur egun. Edo nikela eta litioa 110. Horrek esan nahi du, hemendik aurrera, mehatzeak izugarri handituko direla, ekarriko duen kalte ekologikoarekin. Eta beste kontraesan bat ere badago, azpiegitura energetiko hauek sortzeko erregai fosil asko behar direla. Zeren eta material horiek, azpiegitura horiek eraikitzen, errepideak egiten eta aruntza eraman eta horiek montatzen, petroleoaren gainean egiten dan, azpiegitura bat da. Hau dena esan da, zenbat energia berriztagarri sortzen dugu Euskal Herrian. Hortan, Nafarroa da txapeldun, hor datuetan ikusiko duzuen bezala, eolikoetan orain eaen sekulako eztabaida dago eta jarreta dagoena 288 gigabatioko potentzia da, eta Nafarroan 3202 dagoeneko jarreta dago. Edo fotovoltaikoan eaen 63 eta Nafarroan 280. Gaur egun Nafarroak elektrizitate berriztagarria sortzen du 4.273, eaen baino 4 aldiz gehiago. Eta guztira sortzen duen energia elektrikoa konsumitzen duena baino askoz gehiago da. 171 gehiago produzitzen du eta saldu ere bai. Zergatik, oso desberdina delako orografia Nafarroan eta eaen, Nafarroan badira landa eremu oso zabalak eta eguzkitsuak, eta eraberean horri zuzendutako politika bat egin delako azken hamarkadetan, eta aurrera begirare ikusten da, norabide berean dijoala politika, ez da? Esaterako urtarrilean aurkeztu zuten, beste 12 zentral eoliko eta zentral fotovoltaiko egiteko proiektua. Eta, ezaugarri bat entzulek irudikatuko dutena, irudikatu ditzazkegu 200 hektarea, 200 futbol zelai dena eguzki plakez beteta. Horrelako bat da Ablitasen joango dena, eta horrelako bat da Koreian joango dena. Dena dago tutera aldean, ikusian zenbat zelai beteko diren fotovoltaikoz. Orduan, guzti honek, ekartzen dizkigu hainbat gai eztabaidarako, ez da? Lehenengo eztabaida da, nolako azpiegiturak eta non jarri. Orduan, eraikitzen dituzten enpresek eta gobernuek esaten dute efizientziaren ikuspegitik, izan behar dutela oso handiak edo makroak eta landa eremutan kokatuta. Berriz, landa eremuetako herritarrek esaten dute momentu honetan gaudela arriskua daukagula landa eremua industrializatzeko hiriaren zerbitzura, ez da? Eta, agroekologiako kide galdetzen dute, lurra eolikoz eta fotovoltaikoz betetzen badugu, zer jango dugun eta nongoa. Eta biologoek eta ekologistek esaten dute, ingurumenean kalte handiak sortzen dituztela. Beste galdera bat da, noren zerbitzura sortu behar den energia hori, nor izango den jabea, ez? Denok dakigu energian oligopolioa dela nagusi eta negozioa dela helburu, eta berriz, badaude, herrietan sortzen ari diren komunitate energetikoak, beste logika batetik, autokontsuma bilatzen dutenak, eta, jabetza kolektiboa eta publikoa izatea bilatzen dutenak. Eta azkenik, eztabaida nagusia, berriro ere sorrera bultzatuko gaituena, izango da, posible ote den, energia zaldatuta sistema ekonomiko honi eta gure bizitzari eustea. Energiak aldatzarekin bakarrik posible alden orain arte bezala bizitzen jarraitzea. Eta kapitalismo berdeak esango digu baietz, posible dela hazkundearen logikan jarraitzea,
energia berriztagarriekin, eta beste muturrean dagoen ideia da desazkundearena, esaten duena, ezinbestean gure energiaren eta materialen konsumoa ahalik eta gehien murriztu behar dugula, eta bizimodua berrasmatu behar dugula, hori hola izan dadin. Eskerrik asko, estitxu irakurketa orokor honengatik, zehaztasunetara sartuko gara eta horretarako proiektu konkretu bat ezagutzea erabaki dugu, Gareseko energia komunitatea zuzen ere, aurkeztu dugu lehen ere, baina orain bai. Ongi etorri Txetxu Ezkurra Loiola. Kaixo, Eli, Matxin, mil esker gonbita lusatzeagatik argiari lehendabiziko gauza, eta eskertzen da pilo, baulako ekimen bati aukera ematea eta hotxa ematea. Eta, ordu honetan saiatuko gara pixka bat desgranatzen edo ezaugarriak edo proiektuaren ezaugarriak pixkat ezagutzen edo azaltzen. Ja pixkat ezautze aldea sartzeko. Igual, galdera atzuko lagingo nizkizuke guztua, nondik datorren zuen energia sortzeko asmoi o nola sortu zen? Honen jatorria 2014-2015 urtean koka daiteke. Herritar talde batek herriaren garapenerako bidea edo hausnarketak egiten hasi ziren, eta kontua da, ikusi zela, baliabideak izan bagenituela gure eskura, eta erabiltzen ez genituenak. Aurretik erabiliak izan zirela, herrian, baina bertan bera geratu zela erabilpen hori. Orduan, hortik tiraka, udalari, otu zitzaion, eustea alde batetik sustatuz erabili gabe zeuden espazioak edo azpiegiturak erabiltzen hastea berriro ere, ezen zerbait berria egin behar, baizik eta zegoena erabiltzen hastea berriro ere, eta gero, beste kontu oso garrantzitsu bat, gizartea nola eraldatu. Gizarteari nola gusanillo hori edo nola pentsatzen hasi energia gaia beste ikuspuntu batetik eta eraldatzea gizartea bera. Energia aitzakia bezala erabilita. Bide horretan erabaki izan duten komunitate energetiko bat egitea. Kasu horretan, ze beharri erantzun nahi izan zenioten egitura honekin? Azkenean, giza mugimendu horretan oinarrituta, ikusten genuela, azkenean administrazio publiko batek 4 urteko ibilbidea dauka, eta 4 urtean behin aldakorra da. Orduan, pentsatu izan genuena izan zen, gizartea izan behar zela horren buruan joan, ez? Gizartea, herritarrak izan behar zirela. Eta horretarako, otu zitzaigun, ekimen bat sustatzea prozesu parte hartzaile baten bitartez, eta prozesu parte hartzaile horren emaitza izan zen talde eragilea, Gares Energia izenekoa, elkarte bat dela, eta hortik tiraka, egin izan dena da, ia sortutako kooperatiba bat, Garesbide izenekoa, orain kontzeptu horretan sargaitezke, baina hori, komunitate energetikoaren kontzeptua jasotzen duena eta kooperatiba itxura duena. Eta hortik, tirakazkenean kooperatiba baten filosofia badakigu zein den, pertsona bat, bozka bat, guztiek dugu aukera erabakitzeko ze bide egiten dugun, eta horretan gaude. Herritarrak, hor erdigunean izan da. Azkenen herritarrak izan da talden, olako gai zabala izan da nundikan daukazue formakuntza, o nundikan daukazue laguntza hoi gaian ingurun informatzeko edo. Hoxe, prozesu parte hartzailea bera, erabili izan da horretarako, lehendabizi, egin behar duzuna da jakin. Erabakiak hartu ahal izateko, ezagutu behar duzu, ezagutza beharrezkoa da. Sistema energetikoak berak urteetan gertatu izan dena alderatu gaituztela energiatik. Hori egin izan dute oso ongi. Hor sistema elektrikoan poterean daudenek
hori oso ongi ulertu zuten, eta esan zuten, bueno, pues alderatuko dugu jendea energiaz. Ze helbururekin alderatzen da jendea energiatik? Baliabideak zure esku ez izan da, eta ezagutza ez izan da, bakarrik gara erabiltzailea garen jenean, erabiltzailea baino, nik deituko ni erabiltzailea hitz egiten dut, baina haiendako kontsumitzailea gara. Orduan, kontsumitzaileak izan da, egiten duguna da, ordaindu. Eta haiendako hori da kontua. Osea, energia ez da haiendako, nahi dut, enpresa hauendako, energia ez da dugun eskubide bat, baizik eta merkantzia bat da. Eta haien mesederako erabiltzen dute. Eta gu nahi diogu horri bueltaman, ez da egun batetik bestera egiten den kontua, baina nola egingo diogu aurre. Lehendabizi jakiten, lehendabizi energia bertatik bertara izaten eta ditugun baliabideak erabiltzen, erabakiak hartzen hori posible egin alizateko. Eta orduan, hortik tiraka aukera izango dugu ahalduntzea, energetikoki ahalduntzea, eta ez bakarrik energetikoki, gizarte mailan jakiteko nola bertako baliabideak erabilita ere aurrera jo dezakegun. Hori da gakoa ere bai. Aipatu duzu bertako baliabideak erabiltzea eta garesen kokatuta gauden ezkero eta maketari ekarri duzunez galdetu nahi dizugu ze baliabide energetiko ari zareten kooperatiba bidez lantzen. Bai, azkenean, bueno, egia esan bide erresa hartu dugu, ez? Azkenean energia oso zabala den kontzeptua da. Eta gu heldu diegu lehendabizi energia elektrikoari. Estitxuk lehen esan duen bezala, energia elektrikoa da erabiltzen dugun energiaren zatitxo bat, soilik. Gero badugu ere garraioa, badugu ere energia termikoa, baina gu heldu izan diogu energia elektrikoari, zerbaitekin hasi behar da, bale? Zentral mini hidrauliko honek 100 urte baino gehiago ditu, 1918an sortutako azpiegitura bat da, eta nahi izan duguna da guneak berreskuratze bide horretan, hau herrian kokatua dagoen gune bat da, oraintxe bertan erabiltzen ez dena, eta nahi dioguna da, edo proiektuak nahi duena da, erabiltzen hastea berriro ere. Ez bakarrik energetikoki sorkuntza egiteko, baizik eta erdigunea izatea, energia gela edo energiaren zentroa izatea, eta hortik tiraka ezagutza, ahalbidetzea jendea, olako proiektu oso zabal batean. Eta momentu honetan garesen martxan dauko zen proiektua, zera, zentral hidroelektrikoa bakarrik, edo hortik aurreago beste zerbait babilkize burun? Claro, ikurra hauxe da, baina ere egin izan zuen udalak beste toki batzuk edo beste gune batzuk ere erabiltzea, eta hor badugu eguzki energia ere, Nafarroan, hegoaldean, ordu desente ditugula, eta frontoian adibidez, zegoela frontoiaren sabaia, zituela arazoak, eta berritu behar izanak ere udalari probestu zen, eta udalak berak badauka instalazio bat sorkuntzakoa eguzki panelekin. Eta honek egiten duena da, udalak teknikoki egiten duena da ere bai, baliabide ezberdinak lotu, eta gainera baliabide ezberdinak momentu ezberdinetan sortzen dutena argindarra. Urak 24 orduz darrai errekatik, orduan, gauez adibidez sortu dezakezu argindarra, baina eguzki panelek isorik egunez egin dezakezu. Eta gero ere, neguan eta udan, udan badituzu askoz ere ordu gehiago, eta neguan baduzu baliabide gehiago ur emarian. Orduan, hor kontutan hartu behar dugu ere bai, azpiegitura hau, mini hidraulikoarena, elkarbanatuta dagola urestatzaiekin. Eta hori izan da oso
gakoa izan den kontu bat. Ze azkenean, azpiegitura mantendu izan da, ureztatzaileek urteetan eta urteetan azpiegitura hori erabili izan dutelako, eta mantendu izan dute. Orduan orain, aukera dago hori berreskuratzea ere, baina arlo industrialean energia sortzeko. Aipatu duzu, herritarrak mobilizatzeko modu bat dela eta kultura energetikoa herrian sustatzekoa. Horretarako ze ekintza mota egiten dituzue? Ez da soilik ingeniaritza lana izango noski? Ez, azkenean ekimenak berak jasotzen duena da herriko edozein txokotan energiaz edo nork hitz egin ahal izatea. Ez izatea arlo tekniko bat, baizik eta gizarte arloko kontu bat izatea. Azkenean energiak gizarteari ematen dio aukera aurrera jotzeko eta garatzeko, ez bakarrik gizarteari, baizik eta pertsonei ematen digu aukera. Argiarekin gauez ikasi ahal izateko, irakurtzeko, janaria prestatzeko, orduan garatzeko beharrezkoa den gaia denez, gizarteratu beharra dago. Eta ez teknikifikatu, baizik eta hori, egunerokotasunean, ahoz egotea gaia. Eta nola lortzen dugu hori? Azkenean, tailerrak burutzen dira, energiaz gehiago jakiteko eta energian ahulduntzeko. Beste kontu batzuk egiten dira ere bai aholkularitza puntuak, orain daramagu urte osoan hilabetero 2. eta 4. astelenetan aholkularitza puntuak egiten energiari lotutako edozein gaiari heltzeko, herritarrak bulego batetara etortzen dira, udalak utzitako bulego batetara, eta hor, ordu batez, ibiltzen gara, energiari buruzko elkarrizketak eta aholkularitzak, eta azken finean da modu bat non energia erabiltzen den aitzakia bezala ekimenak sustatzeko. Auzolanean herritarrak bultzatuta eta herritarrendako. Azkenean, beste toki batzuetan egiten ari den bezala, Gares ez da salbuespen bakarra, beste herri askotan ere darabilgun ekimena da, eta nik uste dut beharrezkoa. Eta Txetxu, etorkizunera begira, baduzue asmo zehatzik, pentsatzen dut epe luzera asmo batzuk izango direla, baina horretara bidean pauso batzuk eman daitezke? Bai, azkenean 10 urte ematen dute asko eztabaidatzeko eta gauzak ongi pentsatzeko, karo, gu mantxo joan gara. Izan dugu suertea, baina, karo, egoerak ere ez du laguntzen mantxo joateko. Ze erantzunak eman behar ditugu eta mai gaineratu behar ditugu. Baina, ekimen honetan egin izan dena da, mantxo eta poliki erabakiak hartzen joan. Eta hori lagundu digu, pixkat, helburu zehatza konkretatzea, bai epe laburrean, epe ertainean eta epe luzerakoan, ez? Utopia izango litzateke, gu horrela ikusten dugu, ez? Gure utopia da, 100% bertako baliabideekin bizi ahal izatea. Gure arbasoek egin izan dute. Gu zergatik ez? Ez? Galdera potoloa da, baina bizi izan gara bertako baliabideekin. Zergatik ez gara itzultzen horretara. Itzulpen horrek, klaro, suposatuko luke, eraiki barko ginela. Pertsona bezala, lehendabizi, bakoitza, eta gero talde bezala gizarte mailan. Moldatu barko gara egoera horretara. Baina helburuak hor daude, hori luzera begira. Epe laburrean, Garesbidek badauka bere lehen proiektu pilotoa, direla eguzki panel baten instalazioa frontoiaren sabaian, erabiliz udalak egin zuen ekimen bera, baina paraleloki beste instalazio bat egitea. Eta instalazioa taldekakoa izatea,
eta erantzutea biztanleriari. Vale? Horretarako, beharko genituzke 125.000 euro, eta kooperatiba garen heinean, kooperatibaren kapital soziala, bolondresa dena, ustartu behar dugu edo sustatu. Eta horretarako dugun helburua da, hilabete batean 125.000 euro lortu, herritarren ekarpenekin. Garestarron ekarpenekin. Zertarako, kooperatiba beraren ekimena izan da, gure esku dagolako. Eta hori oso garrantzitsua da. Erantzungo dugun energia beharraren zatitxo bati soilik, baina zerbaitengatik hasi behar gara. Eta aste horretan, hori da, horretan hasi. Bueno, gero ja pixkanaka, iste aldea edo ja bukatze aldea junez, nahiko nuke jakin zein dan momentu gustokona edo proiektun zehar, gusto gehien eman dizuna edo zein dan zure atalik gustokona? Nire ustetan, azkenean da, jendeak parte hartzen duenean, ni hor emozionatzen naiz, ze azkenean ni oso barnetik bizi dudan kontu bat da, eta ni herritarrak pentsamendu moldez ezberdinak, baina azkenean helburu berdinekin jendea lotzea, eta herria bera horretan buru belarri sartzea, hori niretzako da oso potentea. Eta nik markatuko nituzke bizpairu, baina niretzako auzolanak da oso potentea. Auzolanak arbasoek erabilitako kontu bada, gure kultura da, eta horretan buru belarri sartzea, eta auzolanak egin izan ditugu eraikina barrutik garbitu ahal izateko. Herriko beste txoko batzuk berreskuratzen hasteko. Karo, iaz zute bat gertatu zen Izarbeibarren, ekainean, eta auzolana kristona izan zen ere bai, gizarte bezala aurre egiteko egoera horri. Zuhaitzak landatzera ekimenak edo auzolanak antolatzen ditugunean, herritarron erantzuna. Erreka garbitzeko auzolan antolatzen dugunean, herritarron erantzuna. Olako gauzak sustatzea, eta herritarrengan erantzuna jasotzea, eta guztiok itsasontzi berdinan gaudela ikusteak, niri postasun handia ematen dit, eta badakigu bidea oso luzea dela, baina elkarrekin joan da, urrunerago iritsi halko gaitezke, bakoitza beraldetik joan beharrean. Gero bada kantu bat eskatu dizugu, eta ez da gizalantza handia izan duzun kantu aukerak eta egiterako orduan edo, aurkeztuko diguzu? Egia esan ez. Zutagarrek diska atera zuenean, ez azkenekoa, baizik eta azken aurrekoa. Badago kanta bat, erresistentziara kondenatuak. Hitz egiten duen hori, ez? Nola gure bizimoldeak eta gure bizimoduak nola eraman gaituen atakara, eta nola basamortu batean gauden, ez? Guk hartutako erabakien menpe edo gizartea mailan nola eraman gaituen onaino eta erresistentziara kondenatua gaude, natura, amalurra zaindu behar dugula, ezin garela sorbalda ematen egon amalurrari, eta etorkizuneko belaunaldiei sor diegula. Gu bizi behar dugu duin, ez, egun, baina ezin duguna da baldintzatu etorkizuneko belaunaldiei, gizakiak bezala, baina ez bakarrik gizakiak, baizik eta amalurran bizi diren guztioi. Eskerrik asko. Txetxu Ezkurra Loiola, Garesko erresistentzia proaktiboa gurera ekartzeagatik eta kontatzeagatik. Mila esker zuei.
aukerarik baneuka geurea konpontzeko, berdin duz desoreka. Maitasun ez nahi dugu, bihotzak lasaituaz, aurkaria barkatu. Eskolako urteetan, gaur gure imenetan, ilusio jantziko ditugu, arbasoen promesak, harimetan gorde diren, aitonen historiak, alperreko ez dira izango, jarraitzen dugu eusten, amaren mularrak emanazia. Garesbide komunitate energetikoa ezagututa, aipatuko dugu abiatu dutela, diru kanpaina bilketa bat abiatu dutela, eta inork ekarpenik egin nahi baldu, garesenergia.org helbidean aurkituko dituela xehetasun eta jarraibide guztiak. Eta Txetxo Ezkurra agurtuta, Inaxo Arinei emango jo ongi etorria, Balerdibeko erlezainai. Opa, Inaxo? Aixo. Bueno, azalduko zu pixkat, zure esperientzia Balerdibeko erlezain bezala, edo nundi atorkizun ofizio edo afizio hau? Bueno, nik egia esan erlezaintzakin ez daukat loturaik, baina, matxitzu hasi zinen nuen dela 5 urte erle mundun, hasiera baten bier lantza jarri zenitun, hiltzaizkizun, ondoren jarritako erleak ondo zainduta gehiago izatea pasazian, eta gure mendiko loturangatik egun baten gonbiatu zenian erlantzak ikustea, eta kuriosidadez pixkanaka galdetzen eta galdetzen, nire arra sartu itzaiten, eta hortik abiatu zen gaur egun daukagun proiektu hau. Erlezaintzarekin ez duzula loturarik esan duzu, ja dagoeneko izango duzu pixka bat, edo? Bai, dagoeneko lotura sendotzen nahi da. Zertan oinarritzen da zuen proiektua edo zerlat jartzen dizkio zuen? Gure proiektua erlezaintza gaztea bezala definitze du. Azken finean erlezaintza oso ofizio tradizionala da. Eta guk nahi deuna da pixkat ikuspuntu gazte hori eman eta gehien bate erlezaintza jendean gana eman. Jendeak jakin dezan zer dan erlezaintza ez. Azken finean beti azokata gute gane, kalen gauden, erlezaina zea ez dia gora ez dia bera, baina hortik aurrea ez dago jakintzaik, orduan pixkate hoi gerturatu eta jendea ikus dezan atzetik ebai zer da honez. Eta ez di horren barrun ikusi izan du trasumantzia nebai inizan duiteula, koza ezberdinak, gastokin edo pixkat azaldu guzu hoi. Bai, gu pixkate tradizioa linea jarraituta, trasumantziara betian indan gauza bat izan da. Baina, gu pixkat gure tokekin indako trasumantziakin izan ditu. Eta pixkat helburu berezikin, adibidez lehen gurten Aralarreko trasumantzia aten genuen astokin. Betian ikerabilia remolkek eta kenduta, garai baten itezan bezala, pixkat trasumantzia gogoarazteko eta sentitzeko zertzan. Eta, azkenen, gustatzen zaiguna, urteko ezti 1000 loreaz aparte, beti ezti pixkat berezi gon bat ateratzea. Lore bakarren bat, gehien bat, hoxe da gure bidea. Erlezaintzarekin normalian eztia lotzen da? Hori da erlezaintzaren lan bakarrenetako ba? Ez, erlezaintza hori baino askoz gehiago da. Azkenen zikloa da ez, negutik datorrenen, udazken arte daun zikloa da, eta azkenen erlek dauken naturakin dauken sinergia horri esker, erlezaintza askoz gehiago da, ez da bakarrik eztia, loretik ateratzeu eztia, polena, baina gero landaretatik erretxinak ateratzen ditu propolistrakto iteko, argizaria, pixkate hoi bakarrik ez da, eta atzen daun lanare ez da hoi bakarrik. Eskatu genizun zerbait ekartzeko, eta uste dut eztia bakarrik ez da izango, baina eztia ekarri diguzula. Eztia ekarri edo, eta beste zerbait azkenen gaur ekarri deuna, gure ezti 1000 loreaz aparte, beste ezti krematu bat ekarri dugu, aurten indako ezti krematu bat. Zer da krematua, zertan datza krematze hoi? Azken finean eztiak bere tendentzia da gogortzea, kristalizatzea esatzen zailuna.
Orduan, kristalizazio horri beste ze bat emateko, indeuna da krematu eta krematzea azkenen da baria batzukin nastea, kristal guzti horiek hausi eta krema testura biguinago bat lortzeko. Probatzea dugu? Bai, noski, oantxe mogizkizet. Bueno, ez dugu irekiko, ez gero saskila sartuko dugulako, baina gainerakoak probatuko ditugu. Eta barila horiekin lan egiterakoan, ez aldaketarik sumatzen du, kristal horiek hausten direla aipatu duzu, beste eraldaketarik jasaten du? Bai, beste eraldaketa garbi bat kolorea da. Azken finean ez milalorek beti kolore pixkat ilunagoa izaten du, baina behin barila horiekin haizea sartuta, beti argitze aldera joten dira. Boten argi ikustea kolore argi hoi. Eta bestea ikuste duen produktu hau, pixkat kakao krema ikuste duen hau? Bai, baita gure erlezaintza gazte alde horretatik, gure helburutakoa da baita, erlauntzatik ateratako produktuei beste erabilpen bat ematea, eta baita pixkat gastronomia bidetik, junda, nahi izan duna da, pixkat eztia eta beste produktu erabilita, beste eratorri batzuk egitea. Kasu honetan ekarri duna, kakao krema, dala azken finean ur krema, kakaoa, eztia eta esne pixka bat, pixkat gosaltzeko krema guxo bat. Zuk baduzu lotura ez, sukaldaritzarekin, edo saiatzen zarete Balerripeko erleetan behintzat eztia beste erabilera batzuetara hurbiltzen? Bai, nik berezik ikasketak, sukaldaritza ikasketak egin ditut, eta behintzat nire ikuspegi gastronomo aldetik ez, nahi deuna da, erlauntzatik ateatzean produktu guztiek, izateuka eztia, polena, propoleoa, horiek sukaldaritza mundua ematea. Eta ja pixkat bukatzen juteko, zozketako galdera bat prestatzea eskatu izau, ez dakit, ze galdera pentsatuzun edo? Nire galdera da, zenbat egun bizi da erle bat. Eta 3 erantzu posibleak, 120 egun, 40 egun, edo 100 egun. Inork, erantzuna asmatzen saiatu nahi baldin badu, argiako telefonora bidaldi dezake erantzuna bai idatziz eta baita audioz ere onarteko dugu, Eta honako telefona du 688-869-4 zenbakia da. Errepikatu duz telefono zenbakia, 688-869-4 Eta, zozketa horretan ez da Balerripeko erleen eztia egongo bakarrik, baizik eta argiako produktuak ere bai, eta astez-aste biltzen joango garen bestelako esperientzien produktuak. Beraz, honexekin itxiko dugu. Osondo. Jakintza zue, saio hau ikusgai izango duzuela argia.eus atarian, eta baita gainerako plataformetan ere, eta hauxe izan dela gure aurkezpena, energia komunitateak eta erlezaintza, onaino, lehenengoa. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.